Kaixo eta ongi etorriak, onkixin, bertze behin magazinera, hementxen gaude, gaur asteartea da, azaroaren 8 eta gaurkoan elkarrizketa aski interesgarri izanen dugu Euskararen inguruan, zehazki ere Josune Aznarez Alkatekin eginen dugu elkarrizketa, berak atera berri duelako oinarrizko hiztegia, liburutxo hau, hiztegitxo txiki hau erronkariera, zaraitzuera eta aezkeraren inguruko hiztegi hau, euskara batuara eta gaztelerara pasakoa, eta horren inguruan eta euskalki azpi euskalki hauen berezitasunen inguruan arituko gara, ezagutzeko bertako hitzak badakizuan erronkari inguruko euskara eder hori, galdua dagoena, erronkariera galdua dagoa, aezkera oraindik ez, horren inguruan solastuko gara Josunekin, eta hori bai, baita ere, Xaloa Telebista parlamentuan egonda legebiltzarkidei EH Bilduk gobernuarekin lortu duen aurrekontuen inguruko akordio horrez galdetzeko. Hori guztia baino lehen, has gaitezen betiko edukiekin. Hasteko efemerideak. Azaroaren 8 zen 1819an, Hernán Cortés Tenochtitlan hiriaren ateetara iritsi zen eta Moctezuma bigarrena enperadore azteka bere bila irten zen. Carlos lehenbizikoa Espainiakoaren mendeko izatea onartuko zuen honek. 1923ko azaroaren 8an, Alemanian, Adolf Hitler estatu kolpe bat jotzen saiatu zen, baina ez zuen lortu eta atxilotu egin zuten. 1973ko azaroaren 8an Led Zeppelinek bere laugarren albuma argitaratu zuen, Led Zeppelin 4 edo Zoso, eta bertan Stairway to Heaven abesti ospetsua zetorren. 1939an, azaroaren 8an, George Elserrek atentatu egin zuen Munichen Adolf Hitlerren aurka, baina hau bizirik atera zen. Aste honetako agenda kulturala. Gaur asteartea, Txokomatez, txokolate zaporeko mate laborategia, liburuaren aurkezpena Labagunean. Parte hartzailea Ane Santiago Urkijo izango da, eta baitere Lourdes Ulazia Aizpurua egonen dira, biak 6:30. Eta aurrek hitza, liburuaren aurkezpena ere Karrikirin 7:30 Josu Zabaleta itzultzailearekin. Horrez gain, 7. zinema erakusketa, Karpeta Urdinak Golen Baionan 7:30. Asteazkenean, Iruñerriko mintzakide kurtso hasierako topaketa, 7 Laban Xabier Artiedaren bakarrizketa eta Saioa Zubietaren musika egonen dira. Gaueko ipuinak Maitane Perezekin aurrentzako ipuin kontaketa Arrosadiako liburutegian 6:00. Hortzegunean berriz, arratsaldeko 7:30 Puskak liburuaren aurkezpena Karrikirin Irene Pujadasen eskutik izanen dugu. Eta Flobin mitologiazko ipuinekin ipuin kontaketa Uharteko kulturretxean 8:30. Larun batean, aurrendako sormen gunea Kondestable Zibiboxean 8:30 kaligramak eta Art 5 eginen dute. Baiterean, antzerki tailerra egonen da 8:04 Mendillorriko Zibiboxean, instalazio ikuskizun elkarreragilea. Eta igandean, Itxatxita, ezoiko musikala, antzerki musikatua Atarrabiako kulturretxean 7:30. Aktualitateari errepasoa egunkarien azalen bitartez. Diario de Notiziasen lerroburu nagusian, parlamentua gaitzespen hitzarekin nahasten da, eta ez du lortzen gerra zikinaren aurkako deklaraziorik hitzartzea. Gaitzespen orokorra Barrio Nuevoren adierazpenei hori bai. EH Bilduk testu alternatibo bat proposatu du, PSNek eta Navarrasumak errefuxatu dutena. Geroa baik eta Podemosek bi proposamenak babestu dituzte aldiz. Berri gehiagotan, UPNek hauteskunde kanpaina urrea egiten du orain lizitazioan dauden udal paneletan. Argazki handi batean Jagoba Arrasate eta bere hitzak, gehiago nahi dugu, baina erronka handia da. Barsak osasunaren anbizioa neurtzen du. Berri gehiagotan, 3 urteko neskato bat hilda altsasun, zebrabide batean harrapatuta. Horretaz gain, Lizarrak Espainiako Espazio Agentziaren egoitza izan nahi du. Eta Nasubinsak eta 14 udalek alokairuko 150 etxebizitza sustatu dituzte. Diario de Navarran, Nafarroak bertzea 15 istripu izan ditu animaliek eragindakoak.
asteroko norgehiagoken bataz bertzeko hori irailaren amaieratik mantentzen da. Argazkian Gan ibaiaren ibaiondo pitzatua Txinako lehorte batean, eta izenburuan ekintzaren ordua, munduko liderrek klima aldaketari buruzko Egiptoko goi-bileran klima infernura iritsi aurretik denbora agortzen ari dela aitortzen dute. Nazio Batuen erakundek petrolio enpresak faktura ordaintzeko eskatzen du bitartean. Eta berri gehiagotan, patinetean zioan 4 urteko haur bat hilda Altsasun harrapatuta. EH Bilduk ez du ETAren terrorismoa parlamentuan gaitzetsi, eta Lizarrak Espainiako Espazio Agentziaren egoitza izan nahi du. Gara egunkarian, PSek Barrio Nuevo errefuxiatu izanak Ferrazen isiltasunarekin talka egiten du. Eneko Anduezak eta alderdiko bertze buruzagi batzuek gogor kritikatu zituzten ministro Oiaren adierazpenak eta hori ez dator bat PSOEren utzikeriarekin. EH Bilduk Barrio Nuevoren agerraldia eskatu du. Argazkian COP27 gailurreko argazki bat eta izenburuan Nazio Batuen erakundeak konplexurik gabe seinalatzen ditu Estatu Batuetak Estatu Batuak, Txina eta energia enpresak. Berri gehiagotan, Pensilvania da berriro gakoa. Gaurik gabeko bi egun Gersonen. Epaile batek bihotzeko kirurgia gurutzetara eramatea geldiarazi du. Eta inkesta baten emaitzen arabera, gazteria kalitate txarreko demokrazia aldatzeko prest dago. Azkenik, diputatuek 23 migratzaile hil ziren mugako esia bisitatu dute. Berri egunkarian, Nazio Batuen erakundeak proposatu du erregai fosilen arloko enpresen aparteko irabaziak zergapetzea. Antonio Guterresek eskatu du zergen diruarekin laguntzeko klima krisiaren ondorioz galerak eta kalteak jasaten dituzten herrialdeak. Klima larrialdearen aurkako COP27 bilkuran mintzatu da idazkari nagusia, Kairon. Argazki handi batean berriz Iraia Iturregi, atletikoko entrenatzailea. Taldeak denbora behar du aldaketetara egokitzeko. Bertze lerroburu batzuetan, Estatu Batuetan, Kongresurako bozak azterketa zaila bai denentzat. Jose Antonio Sainz Alfaro Donostiako Orfeoiko zuzendariaren hitzak bertzalde. Orfeoiak profesionala izan gabe funtzionatzen du zirkuitu musikalean. Horretaz gain basurtuko bihotz kirurgiaren zerbitzua leku aldatzeko prozesua etendu epaile batek, eta azkenik, Jaurlaritzak ratioak murriztu ditu euskaltegietan matrikulazioa jaitsi delako. Eta Euskal Herri Irratian, Ander Iriarteren hitzak bertze lan burokratiko bat bezala sistematizatuta zegoen tortura. Tortura aztertzen duen Karpeta Urdinak filma eskainiko du Ander Iriarte zinemagileak gaur Golem zinema aretoetan. Eta helburuak lortuta bertan behera utzi dute iragarritako greba Konasako langileek. Azken berri batean, 4 urteko neska bat hilda Altsasun, oinezkoen pasabide batean harrapatuta. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur hodei ugari eta giro epela. Hego mendebaldeko haizea zakar ibiliko da goizean eta temperatura maksimoak atzokoen antzekoak izango dira. Egun sentia berriz atzokoa baino asko zepelagoa izango da. Arratsaldean haizeak indarra galduko du eta gaur ipar-mendebaldera egingo du kostaldean. Zeruan erdi mailako hodei eta goi hodei ugari ikusiko dugu eta noizean behin eta han-hemenka euria eginen du. Errazago barnealdean. Eta bihar, asteazkenean, temperaturaren jaitsiera eta zaparrada batzuk. Fronte hotz batek eragingo digu, beraz, zerua nahiko ilun ikusiko dugu, euri pixka bat eginen du eta temperatura dexente jaitsiko da. Arratsaldean zaparradak botako ditu, batez ere kantauri isurialdean, baina arras azkar pasatuko da frontea eta atertzera eginen du mendebaldetik ekialdera. Iparraldeko eta ipar-mendebaldeko haizea ibiliko da eta temperatura 16-18 gradu ingurukoa izanen da. Egunaren amaieran garbitzera eginen du eta orduan neurtuko dira eguneroko temperatura minimoak. Ana? Juan Ramon? Eta Rosa, hemen gaude zuen esperoan Donosteben.
bueno, azken aldian Xaloa Telebistan nahiko euskaltzale gaude, atzo bera izan genuen mintzakideren inguruko hizketalditxoi, eta gaur ere euskara gehiago eta euskara ederragoak hartzen dugu. Honetan, zehazkin Josune Aznarez alkatekin gaude, oinarrizko hiztegia, hemen dut, txaun, oinarrizko hiztegia liburua atera berri duena, La Miñarra Kultur Elkartearen argitaletxe horrekin, eta bertan aezkoa, erronkarierra edo erronkari barrera, halako zerbait uste dut dela, eta zaraitzurako hiztegia egin du, bertzean, bertze hitzak eta esamoldeak bilduz hiztegitxo honetan, eta, hor, biltzen ditu, 3 azpi euskalki edo euskalki hauen arteko berdintasunak eta antzekotasunak, eta hori batueraz nola izan nintzen eta gazteleraz nola izango zen. Beraz, hortxen tresna bikaina, erraminta bikaina, azpi euskalki hauek berreskuratzeko edo behintzat hortan pausotxo bat emateko, eta horretaz solasteko zehazki Josune Aznarez berarekin gaude, atxaldean Josune. Arrazionik. Onkixin kona Uruñara. Eskerrik anitz. Bueno, kostatu zaitu ordu erdi bat esaldi hori prestatzea. Josune, nik zalantza haunitz dur eta seguraski jik lagunduko gaituela. Sortzitut bi hitz gehiago. Saiatuko gra. Hori da. Saiatuko gra, zerbait argitzen honetan. Josune, zergatik hiztegi honen beharra, nola hasi zen kontu hau? Beno, hasi zen, Ariben egin zen foro batean, hasi zen Bortuetako Euskalkien foroa, eta nire gonbidapena iritsi zitzaidan, baina hori elkartu ginen, Hegoaldeko Pirinioetako hainbat euskaltzale eta euskaldun, eta ikusi genuen euskalkiak sustatzeko beharra, Pirinioetako euskalkiak. Egia da euskara berriz zabaldu dela zonalde horretan, eremu batzutan ez da galdu, baina beste batzutan bai. Baina batez ere orain egiten dena da batua, bade eredua eta aekari esker, helduen alfabetatzea eta umeena, umeen euskalduntzea. Baina ikusi genuen euskalkiak ari direla bigarren plano batean edo gelditzen, eta zer egin horiek bultzatzeko eta sustatzeko. Hainbat ideia sortatu ziren, mendibideetan jartzea bertako toponimoak, edo ostalaritzan eta sortzea menuak ere bertako hizkeran edolako gauzak, eta oinarrizko hiztegiaren ideia ere hor atera zen. Eta batzuk bai prest egon ginen egiteko, ni esan nuen baietz eta ardura hori hartu nuen, eta orduan erronkarin egin genuen abenduan 2021 batean bigarren foroa, eta hor aurkeztu genuen hiztegitxoa, eta hor, babesa jaso zuen, eta ikusi zen argitaratzearen garrantzia, eta gero, ibili ginen Ainhoa Lizaldego Piriniokoa, eta ni, hor, batera eta bestera, eta azkenean La Miñarrarekin atera nuen. Beraz, egon da holako, boom txiki bat, edo, orain saiakera bat, pixketa guztia berreskuratzeko ez? Hain bertze ekimenekin, hain bertze jarduera ezberdinekin, eta hau, badugu, bertze pausotxo bat. Horretan, ez dakit, inguruan ze harrera izan du liburu honek edo nola hartu dute bertako jendek? Egia da, agian ez dela inbeste zabaldu erdaldunen artean, gehiago euskaldunen artean, baina, ari da, poliki-poliki, eta bai, harrera ona, eskoletan ari ziren, aurretik ere, foroaren kontura, umeekin lantzen eta hau tresna oso erabilgarria izan daiteke eta garrantzitsua, oinarri hartuta, badute 3 eskoletan lantzeko aitzakia, batez ere Otsagabian eta Erronkarin. Gainera erraten genuen bezala lehenago edizio aski ederrarekin, beraz aurrendako ere bai, aurre eta helduendako hementxen hiztegitxo ederrau. Josune, erraten zenuen Pirinioetan euskararen egoera ez dela onena, edo behintzat orain hasten dela pixket berreskuratzen, baina batueraren eskutik. Bertan, aspaldian galdu zen euskara edo gehiengoan desagertu zen, pentsatzen dutez, gerra zibilarekin eta frankismoarekin. Bai, izan ziren hainbat irizpide desagertzeko, erronkariaren kasuan eta zaraitzuraren kasuan, ezkera ez da desagertu, hor jarraitzen du, hiztunak, herri guztietan egoera ez da berdina, baina bizirik dirau. Eta gainera badugu zerika taldea ari dena hor berreskuratzen. Zerikatzen. Hori da, zerikatzen. Helduekin, adinduekin, elkartzen dira gazteak, ezkera ikasteko. Baina, erronkarieraren kasuan, 1873an, aparte joan zenean, Burgin jada etzen apenas hitz egiten, eta gero, azkeneko hiztuna 1981an, eta arrazoietako batzuk, bigarren karlistaldia, izan daitezke errepidearen sorrera edo errepidea sortzea, gero nola joaten ziren gizonak Ibarretik kanpo lanera,
mugazainak, Guardia Zibila, iristearen kontua, eskola, frankismoa, eliza, hainbat lekutan bezala, Zaraitzun eta Erronkarin ere bai. Eta Zaraitzuraren kasuan, euskartzen ez zen hitz egiten, 1873an edo galtzen hasi zen, eta 2002an bi hiztun gelditzen ziren, Zaraitzuraz. Eta, gaur egun desagertu ere bai. Eta horregatik, hiru euskalki horiek batez ere bultzatzearen garrantzia, ez? Baina, gero egia da, nire gustatuko litzaidakeela aurreko liburuarekin bezala, ez? Leku gehiagotan egitea, ez? Eta hiru orain 5 zutabe dira, euskara batua, erronkariera, Zaraitzura, ezkera eta gaztelania, ez? Gehitzea, ez? Erroibarko hizkera, esteribarkoa, baztanera, ez? Nafarroako guztiak, ikusteko ere badagoela batasun bat, ez? Denen artean. Ikustea, hoxen, hiztegi bat, Nafarrerako azpi euskalki eta euskalkien hiztegi bat. Bueno, eta hegoaldera egina ere bai, ez dago halakorik. Baude euskalki bakoitzaren hiztegi, baina holako taula bisualak ikasteko, ez. Begira, doktoretza egiten ari den norbaiten dako, ez? Filologoaren baten dako, hor dago... Interesgarria litzateke, ikusi ditugu batasun asko, ez? Gero igual komentatuko ditugu, baina adibidez guk esaten dugu, ez? Nik ikasi dut ereduan hemen, Barainainen, ez? Baina esate dugu beti eskerrik asko, edo ez horregatik, ez? Ez horregatiken kasuan, hiru euskalkietan, Erronkaria, Zaraitzua ez da ezkeraz, ez da zeren. Eta baztanen ere ez da zeren. Eta guk beti erabiltzen dugu ez horregatik, ez? Eta, azkenean galtzen dugu, ez? Gure nortasuna edo, ez? Zergatik ez Nafarroko batasun hori edo Pirinioetakoa, ez? Edo egunon, egun honik, ez? Eta orain mutazio berriak baztanen erten dugu ez taja. Historio bat. Bueno, gero bilakaerak daude, edo baina, ez? Baudela antzekotasunak, ez? Eta guk galdu ditugu, adibidez, Erronkari barren, ez? Edo Zaraitzun. Eta beraz, Pirineoetan hoixen pixket gainberan, eta orai berreskuratzen, baino batua, ez? Batua bai, entzuten da gero eta gehiago goi barroietan? Bai. Kriston aldaketa eman da, egin genuen aurten Euskaren Eguna Burgin, eta hor eman nuen hitzaldi bat, nola aldatu den, bai ostalaritzan, hori badaude hainbat ostatu edo jatetxe, euskaraz egin dezakezuna bertan, eta gero eta, beti aekak izan ditu ikasleak, ereduan ere ikasle asko dira, berreskuratzen ari da, eta gero eta jende gehiago daki. Orain, egin behar dugu, gaineroko lekuetan bezala ez, erabileraren alde edo, eta euskalkiak txertatzen baditugu, ez, ezagutza badugu, ez, euskararen orduan orain, bigarren pauso hori emateko aukera. Ematen diegun gure zonaldearen edo gure euskalkiaren ukitu hori, ez? Zehazki, Erronkariera, Aezkera, Zaraitzuera, hauek dira, nahiko euskalki bereziak, ez? Erron nahi dut hor pixket, ekialdean, Euskal Herriko ekialdeen, ez? Kokatzen diren eremu horretan. Ez dakit, hauek euskalki kontsideratzen diren, azpi euskalki nola batzen diren, ez dakit Zuberoarraren aldaera bat diren, ez dakit, pixkat kokatu... Bonapartek adibidez, bere euskalkien mapan, lehenengo euskalkien mapan, hor jarri zuen Erronkariera Zubererarekin batera, Zubererako azpi euskalki edo gisa, ezarri zuen. Eta Zaraitzura eta Ezkera Benafarrerarekin, ekialdeko Benafarrera eta mendebaldeko Benafarrera. Eta Koldo Zuazok bere azterketan, adibidez, erabaki du Zaraitzura eta Erronkariera, badirela, ekialdeko Nafarrera, jarritu biak elkarrekin, eta Aezkera sartu du, nik uste, Benafarrerekin batera, orain ez dakit ziur, baina hemen izango dute, dena den. Baina bai banatuak nola baitere, hau da, ez dire sartzen multzo berdin batean. Aezkera, esango dizut, hegoaldeko goi Nafarreran batzuk, eta berak Euskara Nafarran, hori da, Euskara Nafarraren barruan, eta besteak ekialdeko Nafarra. Bai, zuk hiruak aukeratu dituztu, baitere zerbait badutelako komunean edo, ez? Bai, hori da, baituzte ezaugarri batzuk batera, badidez, gero nahi baduzu aipatuko ditugu hitzak, ez? Bai, bale. Nik aukeratu ditudan hitzetan, zeka nik egin dut 12 ataletan, hobeto izango delako gogoratzeko nire ustez, ez? Orduan, natura daukagu, naturako hitzak, ez? Orain aste honetan 5 erabiliko ditut, ez? Atalez atal joateko nire ustez hobe da gogoratzeko eta buruan antolatzeko, ez? Beraz, hiztegia ez dago alfabetoaren arabera antolatuta. Ez. Hori da, badago eremuka, 12 atal dira, gure ingurua, harremanak, denbora, ekintzak, familia, holako,
Bertze etxea, banaketa bat, beraz, herria, hori da. erabiltzeko egina. Bai, hori da. Honetan gauza bera egin nuen. Bai, atalkaz, hiztegietan nik ikusten duen arazoa da, atik zetara dena dago nahastuta, gai guztiak, ez? Orduan niretzako ikasteko zailagoa da. Orduan, bueno, eremuka edo arlo semantikoka, nik uste dut hobe dela horrela. Eta, bueno, 300 piko hitz dira, eta horietatik, 75 edo berdin esaten dira 3 ibarretan. Eta Euskara Batuarekin ere bat egiten dute, baina badaude 9 desberdinak direnak. Adibidez, barraskilo esan beharrean, karakol, 3etan, bueno, gaztera, baina, bueno, karakol esaten zen, eta zergatik ez esan karakol, ez? Katuaren ordez, gatua, ez? Kalearen ordez, karrika, amaika, ameka, amairu, amairur, edo amairor, amalau, amalaur, jan, xan, biararte, biarartio, eta labur, liabur. 3etan berdin errepikatzen da zerbait. Bai, 9 horiek. Bai, gero baitugu beste batzuk aldaera gehiago dituztenak euskalkietan, baina bueno, hala ere bat egiten dutenak, ez? Adibidez, ibaia, esan ordez, ugalte, erronkarieraz, eta zaraitzueraz eta ezkeraz, ugalde. Ibaia, esan dizut, bar dugula. Badute, bai, antzeko da. Agian zuk egin dezakezu. Nik ez goia, haitzeman haute bazan darrek. Gero, berandu ordez, berant. Lore ordez, lili. Esatea. Ateari, erronkarieraz borta, eta ezkeraz ere bai, eta zaraitzueraz porta. Esneari esne, emakumeari, emakume esan ordez, mazte. 3etan. Nahiko aski, hilea biloa, esan erran, eta egunon, egunonik. Eta ez dira arrotzak, hitzak entzuten dira beste euskalki batzuetan, ez? Edo beste, bueno, zergatik ez erabili, ez? Gero baitugu bilakaera batzuk, badidez, erronkarieraz aigari, zaraitzueraz abari, eta ezkeraz afari. Aigari, abari, afari. Ongi etorri. Aigaltzera. Hori da. Aigaltzera. Bai, hor sinkoparen bat edo... Aigaltra. Hori da. Edo aigari aitra. Eitra, ez? Egitera edo eitra. Ongi etorri. Onkixin, erronkarieraz. Ongixin, zaraitzueraz, eta ongi etorri, aezkeraz. Ez, ikusten dugu onkixin desberdinena, gero ongi, xin, tarteko zerbait, ez, eta ongi etorri, aezkeraz. Kaso honetan, zuberoa harrarekin ere partekatzen den, ez? Hori da. Bai, harremanak azkenean ez, gora egiten zituzten, horregatik, badu zentzua ere, ez, harremanak desberdinak ziren. Claro. Zein da zure izena, erronkarieraz zoin da zure izena, zaraitzueraz zoin da zure izena, eta ezkeraz zein da zure izena. Ordan hortik ikusten dugu erronkariera desberdinena dela, zaraitzuerak baitu erronkarieraren gauzak eta ezkerarenak, eta ezkerak gehiago egiten duen erdialderantz, baditu batua, gaur egungo batua denaren antzekotasun gehiago. Pirineoetan zenbat eta barnerago eta galduago, orduen eta berezitasun gehiago, ez? Bai, hori da, bai. Erronkariera beraz, denetan zaiena edo bereziena, guetako. Ezberdinena, edo, bai, azkenean nola dagoen kokatua, ez, Aragoi mugan dauka, ez, erromantzea hori izan du, aspaldi euskara zegoen, baina, bueno, eta gero mendiz inguratuta, ez, bai, zubererarekin, eta bidanko zeagian zaraitzurarekin ere bai, baina, bueno, zegoen isolatuago, edo, horregatik. Orain, ari garela, harremanez, utzi dugu momentu aipatu gabe kontu bat, justu esamoldetan sartu aizinetik, hain zuzen ere, zure euskararen eleak liburuan landu zenuena, eta da, bertako gazteleran ere bai, sumatzen direla, ez? Euskalki hauen zantzuak, hau, nola da, zertan ikusten da hori? Hau, egin nuen erronkari barren bakarrik, erronkarieraren inguruan, eta ni, gurasoak bertakoak ditut, eta beti gan ibili naiz, eta orduan beti entzuten dituen, ez? Esaldiak, te voy a dar un címico, edo trae el zakuto, edo sube esto al sabaiau, o dame la mandarra, ez? Olako esaldiak, eta nik esaten nuen jope, baina hau euskara da, hitz hauek, ez? Eta orduan, hasi nintzen poliki-poliki hitzak biltzen, eta elkarrizketak egiten, zein herritan ezagutzen zituzten, eta ze testu ingurutan, eta hola batera ziren hitz pila bat, 500 piko, eta talka ere antolatuak, eta interesgarria, eta horrekin batera, jendeari, elkarrizketatuei etortzen zitzaizkien gogora, kantak edo pasaizoren bat, historioren bat, txisteren bat, orduan badago ere jakituria hori ere bilduta, hitzez gain, arrasto horrez gain, eta askok esaten zuten, ez? Baina, esto no es euskera, tu nos estás preguntando, esto no es euskera, eta hain errotuta daude, gaztelaniaren barruan, ez dutela uste euskara direnik, eta badira euskararen arrastoak,
bai? Etxeetan adibidez, la bizkarra, ez? Bada enbor bai, bat, bai, ez? Teiatuan dagoena, la sarnaias, eta erabiltzen dute normal, ez dute Eta han hartzen pentsatzen. dute la bizkarra. Bai. Eta pentsatzen bizkarra dela... Bai, gaztelania, bai. Gaztelania hutsean. Bai. Horregatik hori ere oso polita izan zen, liburu hori. Euskararen eleak, horretarako ere liburua justo-kusteko arrastoiek eta nola konturatu gabe euskararen maileguak ere baditugun Bai. gazteleran. Hau ere interesgarria litzateke egitea Nafarroako beste zonalde batzuetan. Hoixen da. Bai, hitzak ez galtzeko, ze azkenean ez belaunaldi aldaketekin eta bizimodu aldaketarekin asko galtzen dira, ez? Eta gero eta gehiago ari dira galtzen. Orduan, interesgarria litzateke ere. Bueno, hortxen, eta izultzen gara orain, hemen hiztegira, hau ja aurrera pauso bat da, ez da ja bakarrik gaztelanian euskara, euskara bere horretan. Ez dakit, hitzez gain entzungo dugu zerbait diosuna? Nola, ze soinu du hizkuntza euskal? Baitut esalditxo batzuk. Adibidez, hiztegia erabilita, hitzak ez daude, hemen bakarrik dira lehenengo pausua, ez? Hitzak sartzea gure euskaran, ez? Baina hori ikasteko errazagoa delako, ez? Hasiko bagina, bihartik aurrera erronkarieraz, aditzak eta guzti. Nik uste jendeari atzera eginarazten diola, ez? Hain zuzen ere, ni egon diosune errandizut, elkarrizketa hau prestatzeko, haitzen, badiren grabaketa batzuk eta hola, eta egiarran, ez pasaude sartua sobera hizkuntza horretan, ez duzu deus ere ulertzen. Ikas daiteke eta egin daiteke, baina denbora behar da eta ausardia ere bai, ez? Aditz guztiak erabiltzeko eta ikasteko, ez? Orduan, liburua erabilita, hitzak aukeratuko bagenitu, adibidez, batuaz, arratsaldeon zer modu zaude, ongi eta zu, oso ongi edo gaizki, ez? Erronkarieraz izango itzateke. Arrastrionik zer gisatzu, onki eta zu, anitz onki edo gaski. Zaraitzueraz, arratsaldeon zer gisa zaude, ongi eta zu, anitz ongi, gaizki. Eta ezkeraz, eta ezkeraz, arratsaldeon zerika, ongi eta zu, arrontongi edo geizki. Jo, hor berezia da, ez? Anitz, arront, bazan ere, arras, baina bazan adiez, hiru moldaerak gaitzen diren, nik uste. Igual anitz ez da sobera dituko, baina... Bai, egon daitezke hemen ere baten bat gehiago, ez? Aizkeraren kasuan, baina, hemen jarri dut arrontongi, baina izigarri ongi ere izan daiteke, edo... Baita ere, hor, Piriniotan aitzen diren modu horiek, ez? Bai, hori da. R-arekin, hain sartutako R horrekin. Bai. Gero beste bat, noiz joanen gara tabernara, ostiralean ongi, bai, ostiral arte. Erronkarieraz, noiz joanen gara tabernara, ostralean ongi, bai, ostral artio. Australian? Ostrala. Zaraitzueraz, noiz fanen gara tabernara, hortzilarean ongi, bai, hortzilare artio. Eta ezkeraz, noiz fanen gara tabernara, hortzilarean ongi, bai, hortzilare artio. Hor gainera, erronkarieraz, ez, jarrizu, nola errantzu? Ostrala. Ostrala, ez, hor dago, hemen ez gara ezaugarrietan sartzen, baina bai badu, ez, egiten du gauza berezi hori. Bai. Ostrala edo... Bai, sinkopa edo lako, bai, erortzen dira bokalak batzutan, eta bai, lehen aipatu dugun emakume mazte, hori hor hasierako galdu dute ere, bai. Zenbat eta gehiago kendu, pues, laizterra oso gazteko, ez azkenean. Bai, halaxe da. Ez dakit beste baten bat... Nola ez? Lehen, han ikusi ditut zure lagunak, kalean. Erronkarieraz, lehen, kan ikusi ditut zure adeskideak, karrikan. Zaraitzueraz, lehen, kan ikusi ditut zure lagunak, karrikan. Eta ezkeraz, lehen, gan ikusi ditut zure adiskideak, karrikan. Eta hemen ikusi dugu, erakusleetan K hori, ez, H ordez, eta zaraitzueraz eta erronkarieraz, eta ezkeran G hori, gan. Hortik torriko dela, pentsatzen dut, kaukorikura badagoela, ez? Ez dakit musika talde bat edo zer den zehazki, baina nahiko ezaguna direnak, eta karo, hortik etortzen da, ez? Hau hori ura, erronkarieraz, kaukorikura. Bai, hori da, bai. Eta ezkeran G hori dute, K ordez G. Gau gori gura, gau gori gura. Bai. Mira, ez? Gan, hemen, bai. Zaldaera bitxak. Ez dakit, orai torreze burura galdera bat, Gartxot pelikulan entzuten den hizkera hori horrek badu zerbait? Zaraitzuera erabili zuten, ez dakit zaraitzuera zehatza edo moldaketaren batekin, baina bai, saiatzen dira zaraitza egiten, eta nik ikusi dut, eta azkaritz egiten duten ez, eta gainera marrazkiak dira, orduan ez duzu ikusten ere ahoskatzeko, bai?
baina oso polita, hor saiatu ziren, zaraitzora egiten, baina hori ezagit ziur dena zaraitzora den edo nahasketaren batekin. Bai, haitzen lehen hau elkarrizketa prestatzen eta torrizei burura hartzen nuen, jo? Hor haitzen diren, ez, soinu batzuk eta moldaera batzuk, bai, Gartxot pelikulan agertzen direnak. Ez da egit Eta komikian ere, bai, komiki bat egin zuten, eta bai. Eta bertan ere, bai. Eta orain iztegia dugu, olako komiki gehiago egiteko. Ea. Josune, ez dakit ez dizut galetu, ikerketa bera edo, zuk egin duzun lanketa prozesua, ez dakit zer moduzkoa izan zen, hau da, ibili behar izan zinen hor herri-zerri, galderak egiten, bilatzen, jendearekin. Ez, kasu honetan, ez, galduta dauden Zaraitzuera eta Erronkariera, egin dut dena liburu artean. Orduan, Erronkarierari buruz zer zegoen, banekien aurreko liburutik, eta gehiago erabili dudalako, eta hori banekielako, ez, zer erabili, eta zer ez, Zaraitzueraren kasuan, bilatu nuen, gutxi gora bera banekien, eta, bara horten dituen Aitor Arararen lanak, batez ere, eta gero Federico Garraldak Laminarrak atera zuen bere, idatzi zituen artikulu batzuk, 20. mendearen hasieran, asmakizunak eta olakoak Zaraitzueraz, eta horiek erabili nituen ere bai, eta ezkeraren kasuan, Josu Cabo de Villaren Aetzen euskara, Samarrena, eta Iñaki Kaminoren lanak, ere bai, horiek, liburu artean, eta gero bai, hitz egin nuela 3 aditurekin, eta 3ek birpasatu dituzte bakoitzak euskalki bat. Alberto Angosek, erronkarierazko liburuak eta dituenak eta erronkarieraz mintzatzen denak, horrek erronkarieraren zatia birpasatu zuen, Aitor Aranak Zaraitzuerarena, eta Jon Retegi, Ariako gazte batek, Aezkeraren zatia. Orduan, izan da liburuetatik ateratako materiala, baina beraiek ere aztertu dutena eta birpasatu dutena. Kasu honetan, azpi euskalki hauek nahiko bildutak daudelako, ez da egitez, idatziak edo daude, eskribatu. Badago materiala. Badago materiala. Eta ezkera bizirik dago, orduan, Eta ezkera bizirik dago. Erronkariaren kasuan ez dago iztunik, hoixen da afera. Orain Alberto Angos dugu. Alberto Angos, Hori da, berak lortu du, orduan posible da. Alberto Angos da mutiko hau Barakaldokoa dena eta... Hori da, Barakaldokoa, eta Baiarara iritsi zen, eta maitemindu zen erronkarierarekin, eta hitz egiten du, Nik askotan berari galdetzen dizkiot gauzak. Eta etorri beharko da orain bizitzera bertara? Han bizi da, ez aizen bat urte, iaia 20 edo, bertan bizi da. Eta pentsatzen dut orai hasiko dela pixkanaka, ez? Klaseak ematen, eta... Eman ditu, ikastaroak, eta ez dakit zertan zeo zer prestatzen ariko da, zigur. Eta helburua da, ez dakit, Ametsa Josune, ez dakit, hemendik 5-10 urtetara, egotea, ez dakit, 6-10 iztun erronkarieraz. Niri gustatuko ditzaidak baina zaila da, baina, hasten bagara, poliki-poliki hitzak txertatzen eta eguneroko hizkeran erabiltzen, ez da gutxi, eta poliki-poliki, ea ez dakit grin hori sortzen zaigun, eta, orain hitzak sartu ditut, ea ditzaren bat sartzen dudan, edo, eta poliki-poliki, berpistea guztiz, ez dakit posible izango den, baina, ez dakit, saiatuko gara, poliki-poliki, ea lortzen dugun. Eta aldi berean horrek ez matendu aditzera erakusten du zeinen galera handia den hiztunak galtzea. Ez da bakarrik, ez da aski traskei batzarekin, hori idatzita dago. Ez kontuz, ez gauza bat, ez da inerreixa, ez hortik gero hitz egitera pasatzea, zere hitz egiteko behar duzu jario bat, behar duzu fluxu bat, eta hoi egiten da, ez da egin arran, kasi sortzez edo ikasten baduzu, berez. Eta erabili behar da, hor egotearekin apalategi batean ez du balio, liburu hauek erabilgarriak dira eta hitzak ez galtzeko dira, batez ere, eta bultzada hori emateko, hori da helburua. Ez dakit hiztegi ere bai, online aurkitzeko aukera dagoen, kasu honetan liburua. Momentuz ez, horrela dago. Gero baditu hutsune batzuk, taula batzuetan, eta bukaeran taula oso bat utxik, hitzen bat falta baldin bada, liburua daukanak, esan dezake, hitz hau ez dago, eta nik jarriko nuke, badu aukera betetzeko, liburua osatzen joateko hori, baina internet bidez momentuz ez dugu, hori Laminarrak esan barko. Oraingoz liburuan, beharrezko dena, ukitzeko materiala, arran dugun bezala, oinarrizko hiztegiera, erronkariera, Zaraitzuera, Aezkera gainera oraindik ere solasten den hizkuntza beraz,
Aski aukera ederra hor bertako hiztunei entzuteko, eta gainera hortik euskara batuara eta gaztelaniera. Josune Aznarez alkatek egin duen lan izugarri ederrau, hemen ikusten duzue, bikaina, edizio ere arrastxukuna, denek etxean izateko, eta eskoletan ere bai, gero ez da gehiago erabiltzeko. Josune, ez egin zerbait utzi dugun errangabe garrantzitsua? Ez, bueno, nahi bauzu, hola, hitz bereziren bat edo... Nola ez, isteko hitz bereziren bat? Bueno, batzuk aukeratu nituen, erronkarieraz adibidez, hortzadarrari, zibiadar edo zubiadar. Zubiadar, zederra. Bai, larun batari, neskan egun. Nesken eguna edo, bai. Neskan egun, eta hori nondik etorriko da? Zubereraz ere, bai. Neskan eguna. Tximeleta, bueno, neskak ateratzen ziren eguna edo izango zen, edo ezagit. Tximeleta berri onzale. Gutxi, txiki, eta berdeari hori urdin. Hori urdin, eraten zitzaion. Itxiazta, bai. Zaraitzu eraz, asteburuari astean azken, errotari eiara, eo horretatik datorrena, bizkarra, soinburu, soinaren burua edo lako zerbait, eta urdina mora. Urdina mora. Bai. Baina gero urdin hori berde. Ez, hori erronkarieraz. Erronkarieraz. Hori da, eta zaraitzu eraz urdina mora. Hori da. Eta ezkeraz, hortzadarrari auriadar, euriadarra edo auriadar, eta hilerriari, sandu zelei. Hemen badugu sandu zelai, saindu zelaia edo lako zerbait, sainduen zelaia edo hortik etorri da, sandu zelei. Horiek aukeratu ditut. Euskera ze ederra den, ze poieta. Naturarekin gainera izaten dituen lotura horiek. Eta hor nola dagoen bizi oso baten, kultura oso baten, nola bitere, kristalizazioa, materializazioa, zeren hoxen da, hizkuntza gainera ez da bakarrik, nola bitere hitzak eta solasteko, baizik eta hor ikusten da, bizi modu bat, kultura bat, tradizio bat. Islatzen du, antzinako edo garungoa, Ibar horren ikuspuntua edo ikusmoldea, nola ikusten zituzten gauzak, orduan garrantzitsua da ere nortasun hori edo ezaugarri horiek mantentzea eta berpiztea. Horretan pausotxo bat, erran dugun bezala, hemen Josunek oparitu diguna denei, hasiko gara, ibiltzen, eta hemendik 10-15 urtetara nora iristen garen, eta hemendik 30 urtetara, segura eski ere erronkarin denak erronkarieraz. Elkarrizketa erronkarieraz. Hoixe. Josune, mila esker handiz, tarte txonen. Eskerrik anitz, zori. Eta ikus ditzagun udaletako albisteak Berriobeiti, Burlata eta Iruña. Berriobeitin 2022ko Gabonetako hirikanpaldiak abenduaren 23, 27, 28, 29 eta 30ean eta urtarrilaren 2-4 eta 8ean izango dira Berriobeitiko erabilera anitzeko eraikinean eta Artikako Maria de Maeztu kulturretxean. Izen ematea 012 infolokal telefonoan egin ahal izango da azaroaren 18, 21 eta 22an, 8-etatik 6etara. Burlatan, azaroak 14, astelena, 6:30 Burlatako kulturretxean, El Patriarcado Organismo Nocibo film emanaldia egonen da. Azaroaren 28an emakumeenganako indarkeriaren aurkako nazioarteko egunaren inguruan antolatutako jarduera da. Diotenez, indarkeria matxistari eta patriarkatuari buruzko begirada berritzailea eskaintzen da, emoziotik abiatuta, biktimizaziorik eta paternalismorik gabe. Eta Iruñean mapping jaialdia itzuli da, eta Iruñeak arteak lehen haurtzarora hurbildu nahi ditu, ikuskizun, instalazio eta tailerren bidez. Bigarren edizioa ospatuko duen jaialdia, Zibibox Mendillorri eta Zibibox Iturraman izango da, hilaren 12tik 26ra. Horretaz gain Iruñako udalak 120.000 euro eman dizkie 19 erakunderi haur eta gazteentzako urteko programak garatzeko. Laguntza horiek, bertzeak bertze, gazte kluben, auzo elkarteen, scout taldeen, aisialdi taldeen eta antzerki taldeen jarduerak diruz laguntzen ditu. Eta aste beldurgarria gazteen etxean Nafarroko fantasiazko eta beldurrezko zinema 21. jaialdia eta animazio jarduerak arratsaldeko azaroren 8tik 12ra. Atxaldeetan, bortzetan hasiko dira eta jarduerak eta proiekzioak doakoak izanen dira.
Udalak 2022-2023ko gabonetako argiztapena eta dekorazioa hornitzeko kontratua esleitu du 215.000 eurotan. LED teknologiak argiztapenaren eraginkortasun energetikoa bermatzen du. Argiztapena 6 laurden gutxietatik aurrera piztuko da azaroaren 29tik urtarrilaren 6. Eta azkeneko berri batean tokiko gobernu batzarrak Arrotxapeako atari zaharreko guardiako gorputza zahar berritzeko lanak esleitu ditu. 371.000 euroren truke. Etorkizuneko San Fermin 375 esperientzien zentroa Europar Batasunak finantzatutako berreskuratze, eraldaketa eta erresilientzia planaren esparruan berrezarri da. Pauxet dena gaurkoz magazinean, hala ere, akitu aitzinetik parlamentuko irudiekin utziko zaituztegu, izan ere bertan egonen gara, legebiltzarkideei galdetzen, EH Bildu gobernuarekin lortu zuen akordio horren inguruan, ze pentsatzen duten eta ze analisi egiten duten. Hala ere, gaurkoz hemen utziko dugu, eta bihar asteazkenean hemen izanen gara. Guk positibotzat jotzen dugu, azken finean kontuan hartu beharko dugu, azken 8 urte hauetan EH Bildu parte hartu duela edo aurrekontuen onarpenean eman diren 4 urteetan edo albideratzen azken 4 urteetan gertatuko den bezala. Guretzat positiboa da aurrekontuak izatea eta positiboa ere nolabait da egonkortasuna ematea eta egonkortasuna ez bakarrik gobernuei, baizik eta azken urte hauetan sortzen ari den eskuinari sortzen ari zaion alternatibari. Alternatiba aurrerakoia eta hortan guk planteatzen dugu EH Bilduk hartutako erabakiak logika politika horretan kokatzen direla eta guretzat esan dudan bezala erabat positiboa da. Oso positiboki, nola ez, horrek esan nahi du legealdi honen 4. akordioa dela, eta hori noski baitz oso positiboki baloratzen dugu. Horrek esan nahi du aldez aurretik landu egin dela, eta lortu dela akordio batera ailegatzea. Eta nik uste dut azpimarratu behar dugula, hasteko jarrera ireki bat izan behar duzula. Eta kasu honetan ikusten hasieratik Bilduk bazuela jarrera hori eta beste aldetik Navarsumak bat ere ez. Zer nahi dut irailean gobernuan negoziazioekin hasi zirenean esan zuten prezeudela guztiekin biltzeko eta guztiekin hitz egiteko eta hori da garrantzitsuena. Akordio batera ailegatzeko, prestitan behar zu, esertzeko, biltzeko, esertzeko, hitz egiteko, negoziatzeko, zen nahi dut, kasu batzutan, lortzen duzulako zu nahi zuna, eta beste batzutan ez negoziazio batean horretaz, horrela ibili behar duzu. Prestizan behar zu emateko eta jasotzeko, baina beste batetik ere usteko. Hori, aipatzen dudan bezala, negoziazio guztietan, zuk nahi duzun guztia lortzen ez duzulako. Baina bereziki azpimarratu nahi dut 4. akordioa dela, eta hori oso garrantzitsua da. Eta beste aldetik gogoratu behar dugu ere, atzera begiratzen badugu, joan den legaldian ere, 4 akordioak bete ziren. Egoera egia esateko ezberdina zen, aldez aurretik gobernua osatzeko akordio batera ailegatu zelako eta sinatu zen, eta horrekin batera noski joaten ziren proposamenak, legeak eta aurrekontuak ere bai. Baina horretarako akordio batera ailegatu zen ere, eta horrekin batera atera ziren 4 aurrekontuak eta legealdi honetan gauza bera gertatzen ari da. Talde ezberdin batzuk eseri dira, hitz egin dute, negoziatu dute eta akordio batera ailegatu dira. Adostasun handiena da, hain zuzen ere, hildo horri jarraipena emateko eta eduki ekonomikoetan sartzen baziren hasieran negoziazioei eta olako prozesuari hasiera eman genionean, bi gai nolabait islada izan beharko luketela aurrekontu hauetan, alde batetik udal finantziazioarena, iaz onartu zen lege berria,
eta lege horretatik sortzen ziren iturri berria eta finanziazio berriari islada eman behar zitzaion zera honetan, eta hor ikusten da, toki entitateek izango duten igoera, izango da KPI gehi puntua, horrek suposatzen du 200 milioi baino gehiago izango dituztela toki entitateek. Hildo horretan ere lortu da akordioetan konpromiso bat ezoiko lege proiektua, ezoiko kreditua parlamentura ekartzeko, hain zuzen ere krisi energetikoak toki entitatei zaizkien gastu berriek horiei aurre iteko. Eta gero, bestaldetik ere bazegoen beste gai bat, eta urte honetan zehar oihartzuna izan duena izan da 0 eta 3ko hezkuntza sistemaren lehenbiziko etapari eman betzitaion finanziazio berria. Eta hori isladatu da, eta horrez gain badaude beste gai batzuk, lehen arreta osasun arloan ematen diren, horta hor dauden gabeziak aurre egiteko, baina batez ere nik uste dut berriro diot hemen logika politikoa funtzionatu duela eta horri ematen diogu guk, eta adostasun horri ematen diogu garrantzirik handiena. Nik nuke aipatuko arlo zehatz bat baizik eta akordio orokorrean, lehenago aipatu duan bezala positiboki baloratzen dugu, eta bi arrazoi desberdinengatik. Alde batetik gure erkidegoari, gure komunitateari, Nafarroari ematen dioten egonkortasunarengatik, gogoratu behar du nondik gatozen eta non gauden. Gogoratu behar dugu, pandemia oso hor batetik gatoz, batzutan azten zaigu gauzak, ezta? Eta besterik ez dugu begiratu behar nola geunden orain dela 2 urte eta erdi, nola geunden duela 2 urte, besterik ez gogoratzeko, eta nola gauden orain gogoratu behar dugu hori krisi batean, oso sakon batean geundela, pandemiarengatik. Eta orain, Ukraina eta Errusiaren arteko guraengatik, krisi energetiko, izugarrizko krisi energetikoa sortu da, eta horren ondorioz inflazioa, beraz, bi gauza horiek kontuan hartzen, lortzen dugun egonkortasuna oso garrantzitsua da. Eta gero beste aldetik azpimarratu behar dugu ere, beste behin ere eskuina jokoz kanpo gelditu da, aurreko 3 urteetan gertatu den bezala. Ez 3 baizik eta 8 urteetan gertatu den bezala. Hein batean haiek horrela bilatuta, baina horrela da eta guk uste dugu garrantzitsua dela, bat ere eragiteko bat ere gaitasunik ez dutelako izango aurrekontuetan eta neurri fiskaletan. Bai, egia da, negoziazio hauetan denbora gehien eraman gaituen gaia izan da fiskalitatearen eztabaida. Hor desadostasun nabariak egon dira, guk azken 3 urte hauetan saiatu gara batez ere zerga sozietatean aldaketa sakonak planteatuz, gobernuak beti esaten digu ez zela momentua, guk uste genuen momentu iritsita ez zegoela, baina hala ere desadostasun mantentzen dira, baina lortu ditugu aldaketa batzuk guk gure buruari plantatu genizkion 2 printzipioetan, eta lehenbizikoa zen 2015ean egindako erreforma fiskal horretan atzera pausorik ez ematea, eta bigarrena zen ematengo diren aldaketak printzipio batenpean nolabait oinarritzea, eta da gehien dituztenak gehien ordaindu beharko luketela. Hori eman diren pausoak, eta gero nabaritu edo azpimarratu nahiko nuke pertsona fisiko gainen zergan eman den aldaketa bat, nahiz eta urte baterako izan, baina krisi hau ikusita eta batez ere krisi energetikoak sortzen dituen gastu berriak, errenta 35.000 euroko errenta betik dauden errenta horiei egingo zaien dedukzio, ezoiko dedukzioa, 18.000 euro arte izango dira 540 euro gutxiago ordainduko dituztela, eta prinsipioz uste dugu, baina neurri horrek suposatzen du dauden kontribuientei eneko 85 edo gehiago onura aterako dutela. Arlo horretan desberdintasunak daude, baina eman diren pausoak positiboak dira. Nik nuke hori esango, nik esango nuke baietz lortu dela ere,
batera zihoazten aurrekontuak eta neurri fiskalak eta batera sinatuko dira, ezta, edo gaindituko dituzte parlamentuko eskaerak. Beraz, nik esan nukeen baietz akordio batera ailegatu dela ere, eta alde horretatik aipatu nahi ditut, adibidez, persona fisikoen errentaren zergan, kenkari sortu berri bat, kenkari berri bat adostu dugu, ondarearen gaineko zergan ere eskala berri bat sortu da, eta sozietateen zergan ere aldaketa gutxi bada ere, baina aldaketa batzuk sartuko dira, eta jarraituko du aztertzen datozen urteetarako zemotako aldaketa sar daitezkeen ere. Beraz, nik esango nuke baitz lortu dela akordioa. Esan dudan bezala, negoziazio batean gauza batzuk lortzen dira, eta beste batzuk ez, kasu honetan aurrekontuak eta neurri fiskala batera zihoazten, eta nik esango nuke hori, akordioa orokorrean lortu dela. Gauza guztiak lortu dituzula? Ez, logikoki ez, baina hori gertatzen da ere, gobernuaren barruan gauden alderdi politikoen neurriekin. Esan guk plantatzen du gauza batzuk eta denak ez dira onartzen, eta gauza bera gertatzen da aldu taldeak plantatzen ditu neurriekin. Gauza batzuk esaten duan bezala lortzen dira, beste batzuk ez. Baina beti prestetan behar zu erdira ailegatzeko, zerotik eta ehun tartean badago 50, 60, prestetan behar duzu hori, hitz egiteko eta akordiora ailegatzeko. Azpimarratuko nahi nuke edo hitz egin nahiko nuke Navarra Sumak aurkeztu duen ikerketa batzorderako eskaeraz, eta hor musukoen aferaz, badago dakizunez momentu honetan 1.700.000 musuko nolabait gordeta daude biltegi batean, eta horren inguruan Navarra Suma planteatu duen ikerketa batzordeak guk uste dugu gardentasuna eskatzeaz gain, informazio gehiago eskatzeaz gain, Navarra Sumaren asmoak ez dira bakarrik horiek, edo gutxienez ez dira importantenak, eta hor badago interes politiko batzuk, eta kasu honetan erraditu politikoak ateratzea dagoen egoerari. Guk uste dugu egoera hori zaila dela, eta batez ere salagarria dela momentu honetan gobernuak egin duen orain arte, baina guk uste dugu, esaten duen bezala, interes politiko handia dagoela. Hori esan da, esan beharko dugu, oraindik ez dugu erabakiz egingo dugun, hil honen 17an eztabaidatuko da parlamentuan, baina gobernuari esan beharko digu eta esan nahi diogu gaia ez dela bukatu, ezin dela itxiera faltsu bat eman gai honekin, eta ikusiko dugu gobernuak zenolako tresnak aipatzen dituen bai gardentasuna, bai sakontzeko, informazioa lortzean sakontzeko, eta batez ere, kontuzko ganbarak egingo duen txostenaren arabera guk arituko gara. Printzipioz, azpimarratu nahi dugu edo salatu nahi dugu interes politiko hor atzean daudela Navarra Sumaren aldetik, eta gobernuaren gardentasuna oraindik ez dela nahiko. Datozen aste honetan ostegun eta ostiralean ospatuko dugu hemen parlamentuan erkidegoaren egoerari buruzko eztabaida. Gure aldetik proposamen batzuk eramango ditugu, eta espero dugu onartzea eta garrantzitsua dena gero betetzea. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.